Gaur, aurkezten dugun aurrekontu proiektu hau legegintzaldi honetako azkena da, dakizuen bezala. Uste dut, benetan ambizio handiko proiektua dela, oso ongi landua eta oso ongi islatzen duena gainera orain arte legealdi guztian zehar landu dugun hiri eredua. Hau da, gastu sozialen areagotzea, auzoen hobekuntza, udal ondarearen defentsa eta babesa, berdintasun politikari eman beharreko bultzada, mugikortasunaren eraldaketa, kultura, hezkuntza eta parte hartzearen promozioa, hala nola udal kudeaketaren modernizazioa eta eraberritzea. Gure aldetik ez izan inolako zalantzarik ahaleginduko garela eta noski partidu ezberdinetatik iritsi daitezken ekarpen guztiak entzuko ditugu arreta handiz. Atzo esaten dizuen bezala improvisatutako kaleko prentsaurreko horretan. Gu noski ahaleginduko gara eta gonbidatu ditugu gainera ekarpen horiek egitera. Ia lortzen ditugun hiriarentzako aurrekonturik hoberena.